6 urte pasatu dira, gaurko egunez, uztailak 31 eta ostirala zela, Bilaonan festak ospatzen ari ginela, beltzez jantzita eta aurpegi estalirik zuten ertzainek Remi ere hil zutela. Egia, justizia, errekonozimendua eta erreparazioa oinarri dituen aitortza exigitzen dugu. Remi etzelako bihotzekoa jota berezil. Guztiok dakigu, egun hartan festagunean nolako presio poliziala eta mediatikoa bizi izan zen. Presio hark kendu zigun Remi. Gertatutakoaren inguruan argi guztia nahi dugu, eta erantzulek dagozkien ardurak bere gain hartzea. Baina ez mendeku goseagatik, justizia goseagatik baizik. Egun haietan, PNVek izan zuen jarrera salatu genuen. Eta Euskal Herrian garai berriak bizi ditugun arren, molde berean jarraitzen dutela ikusi dugu aurten. EAJko alkateak ekitaldi hau jaiegitarau ofizialetik kentzea erabaki zuen. Festa batzordearen iritzia kontuan izan gabe eta alde bakarrez. Gurekin ez da oraindik inor harremanetan jarri zergatiak azaltzeko. Ez dugu ulertzen, ez da onartzen ere neurri hori hartu izana. Erabaki ezagutu zenetik, jaso dugun elkartasuna itzela izan da. Herritar ugari hurbildu zaizkigu beraien babesa adieraztera, eta bai uztailaren 15ko prentsagerraldia eta baita hilaren 20ko plenoa ere horren erakusle dira. Eskerrik asko. Baina gure maitasuna oraindik ez dago preso. Hala ere, alkateak hartutako erabakiarekin lortu zuenaren aurkakoa lortu du. Aurtengo festetan, inoiz baino presentago egon da Remi. Hori guretzat ikaragarria izan da. Amaitzeko, eskerrak eman dizkizuegu festa batzordeari eta herriko eragile ezberdinei. Eman diguzuen babesagatik, eta bereziki Remi gogoan herri ekimenari urteroko moduan aurten ere omenaldia antolatzeagatik. Eskerrik asko.